Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lor dezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena, informazio gehiago laboralkutxa.comen. Kaixo eta ongietorriak saio berri batera, gaur otsailak 28 elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan, Patxi Zabaletarekin egongo gara, euskal politikari ohia eta idazlea dena. Errusiak Ukraina inbaditu zuenetik 3 urte igaro dira eta honen inguruan hitz egingo dugu berarekin. Baina elkarrizketa honekin hasi baino lehen, goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1923ko otsailaren 28an, Hitlerrek Alemaniako alderdi komunista legez kanpo utzi zuen. Reichstag eraikinaren sutearen erantzule egin eta hainbat askatasun bertan behera utzi zituen. Alderdi komunistako kideen aurkako errepresio gogorra abiatu zuen. Aste gutxira alderdiaren egoitzak eta ondarea desjabetu zituen. Urte batzuk geroago, 1936ko otsailaren 28an, Kanadan erretiratu egin zituzten Ottawara martxan joandako langileen buruzagien aurkako karguak. Gizon langabeak laguntza federaleko lan esparruetara bidali zituzten depresio handian. Bertako baldintza txarrak salatzeko antolatu zuten martxa. Liskarrak gertatu ziren eta buruzagiak auzipetu zituzten. Argazkian lan esparruen aurkako emakumeen mobilizazio bat dugu. Egun berean baina 1972an, Angela Davisen aurkako epaiketa hasi zen Ameriketako Estatu Batuetan. Bere militantzia iraultzaileagatik hilketa eta bahiketa egotzi zioten faltsuki, eta heriotzara zigortu zuten. Nazioartean babes garrantzitsua jaso zuen eta zigorra baliogabetu zioten. Alderdi komunistako kidea zen eta Pantera Beltzekin ere lotura izan zuen. Eta bukatzeko, 1981ko otsailaren 28an, 100.000 lagun bildu ziren zentral nuklear baten eraikuntza lanak gelditzeko eskatzeko, Alemaniako Bonnen. Hainbat protestaldiaren ondoren, 1977an errektorearekin eraikuntza lanak gelditu egin ziren, baina agintariek 1981an bertaratu nahi zituzten. Milaka lagun bildu ziren hori eragozteko eta 10.000 poliziari aurka egin zieten. Istilu erraldoiak izan ziren. Nuklearren aurkako mugimendua pil-pilean zegoen Europako leku askotan. Azkenean, 1986ko urrian Txernobileko istripua jaso eta gutxira, Breckforreko erreaktorea martxan jarri zuten. Errepasatu dezagun asteburu honetarako agenda. Ostiralean, batetik Nafarroako Antzerki Eskolan arratsaldeko 7etan Nastunburi izeneko antzerkia egongo da Barre Xerka konpainiarekin. Antzerki eta antzerki tarteetan esketxak proiektatuko dira ohiko moduan. Umore estilo ezberdinez ekoizitako entzunezko hauek emanaldia berritzailea eta dinamikoa izatea ahalbidetuko dute. Bestetik, bertso afari mozorrotua egingo da Euskaldunon biltokin. Inauterien karietara bertso afari mozorratua antolatu du Euskaldunon biltokik. 2 bando izanen dira, eta irabazle bakarra. Julen Bernaldo de Quiros eta Idoia Granizo batetik, Ainara Ieregi eta Beñat Astiz bestetik. Iluntzeko 9etan biltokin. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Irujok beste fiskalitate erakargarriago bat proposatu du enpresentzat.
Departamentu buruak nabarmendu duenez, pandemiaren ostean Nafarroa Euskal Autonomia Erkidegoa eta Aragoi baino gehiago ari da hazten. Enpresarik ez datorrela dioen baieztapenaren aurrean 3.000 milioiko inbertsioa gauzatzen ari dela azpimarratu du. Txibitek industria inbertsiorako programaren aurkezpena iragarri du. Argazki nagusian jendetza bildu zen atzo Foruen monumentuaren ondoan. Titularrean Saharar herriaren eskubideen alde. Foru parlamentuak rasten 49. urteurrena ospatzen du. Erdiko berrian Nafarroako gobernuak poliziaren indarkeriaren beste 7 biktima aitortu ditu. Hori koloreko berrietan batetik Salestarren ikasleak paiportan berreraikitzen. Bestetik oilarraren harrapaketa tradizionala Baztango ostegun gizenean. Jarraian punto de vista jaialdiko Ixa Films atalak oroimenean eta erbestean sakontzen du. Eskuineko berrietan batetik Jessica Abalosen lagunak aitortu du soldata publikoa jaso zuela lanik egin gabe. Bestetik medikuen sindikatuak lan uzteak egingo ditu martxoaren 10 apirilaren 6. Nafarroako auzitegiak urtebeteko zigorra jeitsi die La Manada taldeko bikide gehiagori. Azkenik Mixed Ability delakoen sustatzaileek babesa eskatu dute. Diario Navarraren titular nagusian eguzki plaken gorakada azeleratu eginda Nafarroan. Europako laguntzak amaitu ondoren. 12.000 eskatzailetik 3.000 bakarrik jaso dute diru laguntza. Argazki nagusian Orakunde atzo arratsaldean Elizondon, ikasleak egurrizko ezpatak eta oilarra protagonista. Titularrean aurrentzako inauteriak Baztanen. Adingabeek gaur hasi eta asteartera arte Nafarroa osora iritsiko den maskara festari hasiera emango diote. Eskuineko berrietan alde batetik medikuek greba egingo dute berriro martxoaren 10 aurrera. Beste alde batetik Juan Jose Buenoren arabera narkolepsia duen iruindar bat nire lana utzi nuen lo hartzen nuelako eta erori egiten nintzelako. Jarraian La Manadako bikiderentzako zigorra murrizten dute. Gainera, berak beti ordaintzen zuen nire gauzak adierazi du Abalosen neskalagun oiak. Goiko berrietan batetik Tuteratko HT geltokia eztabaida politikoaren mamia. Bestetik Gene Hackman aktorea hilda aurkitu dute. Bukatzeko osasunak denbora bat behar du Vicente Morenoren etorkizunerako. Gararen argazki nagusian Abdullah Okalanen lehen irudi publikoa urteetan berdintasunaren eta demokraziaren aldeko alderdi popularreko ordezkariz inguratuta. Titularrean Okalanek desegiteko eskatu dio PKKari eta esparru demokratikoa eskatu du. Abdullah Ocalan Kurdistango langileen alderdiko buruak bere ibilbidea amaitzeko dei historikoa egin zion erakundeari, 40 urteko gatazka armatuaren ondoren. Turkiari politika demokratikoa eta lege esparrua onartzea eskatu zion. Honen ezkerreko berrian, Philadelphia korridorean geratuko da Israel akordioa urratuz. Erdiko berrian, Sidenor industriaren salbatzaile izan ondoren, enpleguaren kalitateak okerrera egin duela salatu dute. Beheko berrietan, batetik, tortura berriz ere maigainean Iratxe Sorbali egindako beste epaiketa batean. Han bizirik irautea baino beste eskubiderik ez nuen. Bestetik, estatuaren indarkeriaren 7 biktima berri aitortuak izan dira. Jarraian prozesua EAJan, Estebanek Ortuzarrekin eta Olanorekin hitzartutako EBBko zerrendak irabazi dute, 115% parte hartze baino gutxiagorekin. Gainera, Tolosako inauteriak, emakumeak protagonista dituen mozorro festari egikin diote ostegun gizenarekin batera. Amaitzeko, beken emango duen kontzertuetan ETS taldeak 45.000 pertsonako herriko jaiak ospatuko ditu. Berriaren argazki nagusian, Abdullah Ocalan, PKKko buruzagi historikoa, Imrali Uarteko espetxean atzo Dem alderdiko ordezkaritzarekin. Titularrean, Abdullah Ocalanek armak uzteko eta desegiteko eskatu dio PKKari. Kurdistango langileen alderdiko buruzagi historikoak espetxetik egin du jendaurreko eskaera, Kurdistanen burujabetzaren aldeko Dem alderdiko kiderekin batera. Okalanen arabera, gerrillak galdu egin du hasierako zentzua, azken urteetako aurrera pausoen ondorioz. Beheko berrietan alde batetik etxean hilda aurkitu dituzte Gene Hackman aktorea eta Betsy Arakagua piano jotzailea.
Beste alde batetik, torturapean egindako autoinkulpazio batean oinarrituta epaitu dute Sorzabal. Jarraian, Larun mendian 8 bat dabilera baieztatu dute Frantziako erakundeek. Gainera, argazkian, preso askatu berriak Khan Yunisera iristen, Gazan. 652 palestinar askatu ditu Israelek. Bukatzeko eskola mapa elkarlanean berritzea adostu dute EH Bilduk, EAJak eta PSEek. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, Nafarroako gobernuak estatuaren indarkeriaren beste 7 biktima aitortu ditu. Nafarroako gobernuak ofizialki aitortu du gure lurraldean giza eskubideen urraketa larriak jasan zituzten estatuaren indarkeriaren beste 7 biktima. Horien artean, hitzez hitz motivazio politikoko biktima gisa aitortzen ditu Patxi Erdozain, Eneko Konpains, Ibon Esteban, Ander Maeztu, Garazi Autor eta Inigo González. Eskuineko berrietan, goikoan, Dirakiko kideak diren Joseba Amatria eta Julen Ranen hitzetan, lokala eta disko berria konpartitu dugu Aingura taldearekin. Diraki, Iruñean eta Aezkoan sustraitutako musika taldeak Arima izeneko disko berria kaleratu du Aingura taldearekin batera. Behekoan, Mikel Iriarteren hitzetan, Nafarroako Musika Banden Federazioari bultzada berri bat emateko gogotsu gaude. 50 musika banda baino gehiago biltzen dira Nafarroako Musika Banden Federazioan. Zuzendaritza taldea aldatuta, aro berri bati ekin dio elkarteak orain. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Patxi Zabaletarekin gaude. Kaixo, zer moduz? Egunon, ongi, zuek ere bai? Bai, oso ongi. Bueno, badakigun bezala, 3 urte igaro dira Rusiak Ukraina inbaditu zuenetik, ezta? Eta, bueno, testu inguruan jartzeko, kontatu ezakezu bizkat zer gertatu zen, zergatik? Egia esan, Ukraina eta Rusiaren arteko gerra, Europako gerra bat da. Europaren egitura egiten ari den bitarteko guda edo gerra bat. Europar guztioi dagokiguna. Ukraina bere garaian Sobietar Batasunaren zatia zen. Eta Sobietar Batasunaren barruan aldaketa asko izan zituen. Esate baterako, aldaketa bat esatearren ez da bakarra, Crimea izena duen peninsula hori, dagoela itsaso beltzean, etzen orduan Ukrainiako zatia eta hain zuzen ere momentu batean Khrushchev lehen ministroa izan aurretik, oraindik Stalin zegoenean edo Stalinen azkeneko garaietan, Crimea erantsi zioten Ukrainiari. Eta horrela egin ziren Sobietar Batasuneko barruko estatuak. Gero, Sobietar Batasuna desegin zenean, edo utxaldu zenean, orduan estatu horietako batzuk, esate baterako Bielorrusiak, edo Ukrainiak, eta baita ere Sobietar Batasunaren menpean zeuden beste batzuk, Republika Baltikoak, Estonia, Letonia, Estonia, eta baita ere Polonia bera, askatasuna lortu zuten. Askatasun hori lortzeko zer eskubide erabili zen? Erabili zen inork gutxik aipatzen duen eskubide bat, eta eskubide guztiz garrantzitsua eta demokraziaren osagai ezinbestekoa dena, autodeterminazioa. Zergatikan lortu zuten independentzia edo askatasuna nazio horiek guztiek autodeterminazioa erabiliz. Alemania bat egin zen bezala, bipuskatan zegoen, eta bat egin zen bezala autodeterminazioa erabiliz. Orain dela 3 urte zergatik hasi zen gerra hau. Arrazoi bat baino gehiagorengatik, arrazoi asko dira. Arrazoi batzuk dira, esate baterako, Ukrainiaren barruan badaudela 2 hizkuntza eta hizkuntzarekin batera 2 nazionalitate edo 2 nortasun nazional dutela uste duten pertsonak. Gutxi gora bera Ukrainiako erdiek errusieraz mintzatzen dira eta beste erdiek ukrainieraz. Biak hizkuntza eslauak dira.
Eta izan du dira, baita ere, orduan, Errusiaren aldeko jarrera dutenak, Letonia, Estonia eta Lituanian diren bezala, ehunetatik 40 edo horrela dira, Errusieraz mintzatzen direnak eta Errusiaren aldeko jarrera dutenak, eta Ukrainian hori izan du. Eta 2014an zegoen Errepublikako presidentea zen Errusiaren aldekoa. Eta egin zuten estatu kolpe bat. Eta estatu kolpe horren ondoren hasi zen gerra bat. Gerra hau ez da orain dela 3 urte hasitakoa. Gerra honek askoz ere urte gehiago ditu. Eta hori noiz izan zen hori? 2014. 2014an hasi zen, eta 2015an Donetsk eta Lugansk eta olako herrialde batzuk, Ukrainiaren zati direnak, hartu zuten independentzia, egin zituzten halako hauteskunde batzuk barruan, Krimea geroztik ere harrapatu zuen Errusiak, egin zuten ere autodeterminazioko hauteskunde batzuk eta bat eta beste. Eta orduan, momentu batean, gerrate hori oso asko gogortu zen, eta esan ohi da, bai Donetsko ejerzituak edo ejerzitu independentista horrek Errusiako misil bat bota zuen da abioi bat bota zuen. Segurazki egia da. Baina baita ere egia da Ukrainiako ejerzitua aritu zela etengabe bere artilleria erabiltzen eta gerrate handi bat erabiltzen eta hor dauden gotorlekuak esate baterako fuerteak orain dela 10 urte eginak dira askotan, orain Errusiak harrapatu ditu, berriro eskuratu edo harrapatu dituen gotorlekuak eta horrela. Horrek zer esan nahi du? Horrek esan nahi du, gerrate hori ez dela bakarrik orain dela 3 urte hasitakoa. Orain dela 3 urte Errusiak eraso egin zion Ukrainiako estatuari, Ukrainiako estatu horretan baziren zati batzuk, Donetsko horretan zati ez handia da, baina Donetsko hiria bai, eta gero baziren Krimea bera eta horrelakoak dagoeneko bananduak zeudenak edo separatuak zeudenak. Baina gerrate egoera hori 2014an hasitakoa da. Eta zergatik hasi zen 2014an? 2014an hasi zen, besteak beste, orduko presidentea bota zutelako, Kieven egindako mugimendu batzuekin, mendebaldeak, oksidenteak, lagundutako mugimendu batzuekin, eta hori guzia, eta baita ere, hautsi zirelako ordura arte indarrean zeuden akordio batzuk. Akordio horietan azkenekoa esateko, da Bielorrusiako kapitalean egindako itun bat, akordio bat, el acuerdo de Minsk esaten zaio erderaz, Minsko akordioa, eta hor zer adosten zen? Adosten zen, Ukraina ez zela OTANen sartuko, ez zela NATOn sartuko, adosten zen Ukraina eta Errusiaren arteko adostasun militarra egongo zela, eta zergatik adosten zen hori? Adosten zen hori, zalantzarik gabe, Sobietar Batasunako zatia izatetik utzi, eta independentzia hartu zuenean egindako gora berak ziren. Independentzia hori eman ziotenean, Ukrainiari, esate baterako, eman zizkioten ere, Sobietar Batasunak zituen abioi batzuk eman zizkioten zentral nuklear batzuk, orain hainbestetan aipatzen direna, eta horiek guziak. Eta abioi horiek esate baterako zer egiten zituen Ukrainiak egiten zituen alokatu. Eta horregatikan Espainiak ere hartu izan du zituen alokairuan abioi horietako batzuk, bat erori zen eta militarrak hil ziren eta hori guzia. Zergatik alokatzen zituen Ukrainiak abioi horiek? Horrela gertatu zitzaiolako independentziako akordio haietan alaolako akordioak izan du zirelako Errusiar Sobietar Batasuna utxaldu zenean
eta utxaldu eta ondoren desegin zenean. Beraz, gerratea bat, etzen orain dela 3 urte bakarrik hasi, aurrekariak ere kontuan izan behar dira. Eta aurrekari horietan, bai Rusiak eta bai Mendebaldeak, bai Oksidentek, askotan NATOren bitartez, bere eskuartzeak izan du ditu, eta eskuartze horietan egondu dira esandako gorabera guzti horiek. Zergatik, zalantzarik gabe, Ukrainiak dituen aberastasun ikaragarriengatik. Beti aipatu izan du da, azkeneko urteetan, Ukrainiak zituen nekazal mailako aberastasunak, bere alekiak, gariak, zerealak, eta egiteko gaitasun ikaragarria, baina orain aipatzen ari da hain zuzen ere, Trumpek izugarrizko goze pasatukeria adierazi duelako, hor dauden aberastasun mineralak, litioa eta bat eta beste. Orduan, horregatik sartu zuten eskua, baita ere Mendebaldeko indarrek eta NATOk eta horiek guztiak. Eta hori da lehendabiziko gauza. Gerratea etzen orain dela 3 urte hasi, baizik lehenagotik zetorren zerbait da. Eta bigarrenik, aipatu behar da, zalantzarik gabe beste gauza bat izugarri garrantzitsua eta da. Europar batasuna, ez da gai izan urte hauetan guztietan negoziaketa proposamen bat egiteko. Ez du negoziaketa proposamenik egin. Esate baterako, azkeneko 5 urteetan, joan den abendua arte, Europako atzerritar arduraduna, edo atzerritar ministroa esango genuke Europakoa, izan du da Josep Borrell, katalana, Leridakoa, ultraespainolista bat. Eta zer proposatu du Josep Borrellek, bera horren arduradun izan duten 5 urte horietan. Proposatu aldu negoziaketako moduren bat. Sekulan ez. Josep Borrellen proposamen guztiak 5 urte horietan izan du dira. Errusiari egin behar zaio inguratu behar da ekonomikoki zigorrak ezarriz, zigor ekonomikoak ezarriz, eman behar zaio armamentua Ukrainiari, bigarrena, Ukrainia NATOn sartu behar da, Ukrainia Europar Batasunean sartu behar da, baina negoziaketarik proposatu du sekulan Josep Borrellek ez. Eta hori da adibide bat, baina horrekin batera Europar Batasun osoak eta baita ere NATOk. Eta zergatik ez du proposatu Josep Borrellek inolako negoziaziorik, eta ez da ere, orain agintean segitzen dutenak eta bat eta beste. Besteak beste, autodeterminazioaren aurka daudelako, eta ez dutelako nahi inolako konponbide politikorik. Esate baterako, Josep Borrell orain ere, ari da, sekuleko elkarrizketak ematen. Eta elkarrizketa horietan, lehengo gunean entzutenian, azkenik, ari zen Kataluniako independentisten kontra, eta Kataluniako independentistek erabaki eskubidea eta autodeterminazioa defendatzen duten jarreraren kontra. Esan ez hori ezinezkoa dela, hori debekatua dagoela, hori alde bakarreko independentzia gezurra dela, esaten zuen adan kontuak dira horiek, eta engainatu egin dituzte katalanak, eta ni Leridakoa naiz esaten zuen berak, eta Leridako nekazariek hori jakin behar dute, hori dena gezurra da. Zein da Europan azkenekoz eta azkenik independentzia lortu duen nazioa? Kosovo. Eta Kosovok nola lortu du independentzia? Alde bakarrekotasunez. Ez akordio bat eginda Serbiarekin, Serbioek ez zuten nahi. Orain Borrellek eta espainolistek nahi ez duten bezala. Eta Kosovok. Eta Kosovok horrela independentzia lortuta Europan sartzerik aldauka, bai, sartzen ari da. Eta zeinek ez du nolabait esateko aitortzen edo errekonozitzen Kosovo. Oso estatu gutxi dira. Jada errekonozitzen ez dutenak, bat eta Espainia. Baina zertan errekonozitzen du, eta hori ere polita da, esate baterako Espainiari
gertatu zaionean edo tokatu zaionean futbolean Kosovoren kontra jokatzea, jokatu du. Orduan, egin izan du ditu partidak Kosovoren kontra, baina ez orain eta ez lehenago PP-ko gobernua izan du denean da horrela, Kosovo ez dute aitortu, ez dute errekonozitu, baina Kosovo da azkenekoa. Eta Kosovoren aurretik badaude beste asko. Beste asko. Beraz, zergatik Europa ez da gai izan 3 urte luze hauetan, eta lehenagotikan ere, Ukrainian eta Ukrainiako gorabera horietan negoziaketarako proposamen bat egiteko. Hain zuzen ere, Europa gobernatzen duten traje beltzeko sakamantekas horiek eta Borrell bezalako ultranazionalista Espainiarrek autodeterminazioari izugarrizko beldurra diotelako. Eta orduan ez dutelako hori maigainan jarri nahi. Eta ez dute hori maigainan jarri nahi, eta proposatu dituzten gauza guztiak hankaz gora joan dira. Eta hirugarrenik, eta zer gertatzen da orain? Orain gertatzen da negoziante bat, izugarrizko desastrak egingo dituena, Donald Trump jauna, ari dela negozioa planteatzen. Eta zer negozio planteatzen du? Ez negoziazio politikoa, baizik negozioa planteatzen du. Eta zer negozio planteatzen du hor? Palestinan planteatzen duen lotsagabe eta kriminalkeria badakigu. Eta da, Gazako jende guzia bidaltzea eta horrelako gauzak, gizateriaren kontrako krimenak eginez, beraz. Baina, zer proposatzen du Ukrainian? Ukrainiako aberastasunak bere ganatzea. Eta hortarako gainera jarri ditu mai gainean, bi gauza, guk eman dizkiogu 500.000 milioi dolar azkeneko urte hauetan Ukrainiari, eta Ukrainiak eman dizkiogun diru horiek mundu guztiak uste zuen, Nortamerikak edo Ipar-Amerikak hori ematen ziola laguntza moduan, eman dizkiogun diru guzti horiek ordaindu behar dizkigu, eta nola? Litioa emanez. Eta esan dute, lurralde arraroak baditu, lurralde arraroak dira, daudelako mehatzak, minak daudelako. Orduan, mina horien bila dabil, ekonomiaren bila, gero hasiko da, litioak ez du hainbeste balio, ez da hainbestekoa. Orduan, behar ditut baita ere, nekazalkoko lurrak, eta holako gauzak hori da, Donald Trumpek negoziazio politikoak beharrean, negozio ekonomikoak planteatzen ditu. Eta munduak oraindikan ez dio horreri aurre egin behar zaion bezala aurre egiten. Baina hori da orain gertatzen ari dena. Beraz, Ukrainiako gerrateak izugarrizko sarraskiak ekarri ditu, eta ekartzen ari da, eta izugarrizko krudelkeriak, eta zein da hori ordaintzen ari dena? Hori ordaintzen ari dena da, gehiena, herri xehea. Eta herri xehe hortan, Ukrainiarrak gogoan hartu behar dira, lehendabizikoak horiek dira, baina bigarrena baita ere herrialde horretako etorkizuna, eta herrialde horretan bizi diren guztiak aintzat hartu behar dira. Bai, rusofiloak horiek ere personak direlako, eta baita ere ukranofiloak edo nolabait esateko Ukrainiaren independentziaren aldekoak direnak. Horiek lehenago ere baziren, Sovietar Batasuna zegoenean ere baziren, ez dira oraingo ameskeria bat, Ukrainiaren mapa berriz, Nafarroaren bezala izugarri asko aldatu da. Esaten dugunean, Nafarroaren mapa oraingo hau da, eta UPN-koek eramaten dute zintzilik, hori baliz bezala Nafarroaren mapa betikoa, baina ez, Nafarroaren mapa aldatu da historian zehar, galdu genuenean Gasteiz, galdu genuenean Bilbo, galdu genuenean Nafarroako erregerik gehienak beren lurraldetan ehortziak enterratuak izan arren, oraingo Nafarroaren mapatik kanpo daude. Eta berdin gertatzen da Ukrainiarekin. Beraz,
lehendabiziko gauza. Gerra hau aspaldian hasitakoa da, ez da bakarrik orain dela 3 urte hasitakoa. Gerra honetan Europak ez du gaitasunik izan du batez ere gerra hasi zenetik edo gerra gogortu zenetik inolako proposamen negoziatzailerik egiteko, eta hirugarrenik orain berriz proposatzen ari direnak eta mahai gainean jartzen ari direnak negozio itxurako harrapaketak dira, eta azkenik sufritu dutenak, beti sufritzen duten bezala, horiek dira. Soluzio militarra da? Ez. Soluzio militarra egin nahi dute? Bai, baina horre azkenean negozioak daude tartean. Ari dira, eta azkenik atzo, Bretaña handiko lehen ministroak esan zuen, baina egunero ari dira esaten, gastu militarra handitu behar dela, gastu militarraren kontra gaudenok, ni horren kontra nago, horri uste dut atzerapen ikaragarria dela gaur egungo kulturan, zibilizazioan eta gizateriaren etorkizunean, eta NATOren kontra geundenok, orain dela urte batzuk, orain ere hala segitzen dugunok, eta gainera funtsez hori behin eta berriro gogoratu behar dugunok, gastu militarraren kontra gaude. Soluzioak behar dute politikoak, eta politikoak ez baldin badira ez dira ala izanen. Eta Europak horretan eman beharko luke eredu eta adibide itxura eta papera. Eta uste duzu iritsiko direla soluzio politiko horiek? Nik uste dut baietz, azkenean beti munduan ideiak irabazten dutenak irauten du. Ideiak dira balio dutenak. Ideiak dira Europa egitera bultzatu dutenak, eta Europaren eredua, esaten den Europaren modeloa hori da. Esate baterako Donald Trump. Donald Trump orain ezin dugu nolabait esaten, berak esaten dituen erokeriak, ankerkeriak eta krimen proposamenak, esate baterako Gazakoa, krimen proposamena da, gizateriaren kontrako krimen proposamenak mahai gainean daude. Hori dena pasatuko da, ideiak irabazi behar dute. Eta hori da batez ere Europaren egitekoa, baina Ukrainiako gerratearen denbora guzian ez dute ideia demokratikoek, beraien artean autodeterminazioak, ez dute ezeren indarrik eduki, autodeterminazioaren kontra dauden ultrak, esate baterako, Josep Borrell, PSOEkoa da, baina ultra bat da. Eta horrelakoek agindu dute, eta beraiek esaten dituzten, egunero esaten dituzten da barreiatzen dituzten gezurrak, esate baterako, Kosovo adibide bat jarri dut, baina jarri nezake beste adibiderik ere, Europar batasunean dauden 30 estaduetatik 15ek independentzia azkeneko mendean lortu dute, eta 15 horiek gainera independentzia batzuetan lortu dute indarkeriaren erabiliz eta indarkeriaren ondoren, eta beste batzuk berriz bake bide hutsetatik. Esate baterako Eslovakiak, Txekiak eta hainbesteak, eta denak daude Europan, eta denak Europan egon daitezke, Europa azkenean herrien Europa bat izango delako, edo ez delako izango, eta hori da munduan erakutsi behar dugun eredua. Eta eredu horrek gainera, eredu horrek bakarrik kolonialismoaren zama ikaragarria, Europak bere bizkarrean oraindik daraman zama ikaragarria gainditzeko ideien Europa hori da bultzatu behar duguna. Europa kritikatzen dugunok, gu oraingo modeloko Europa kritikatzen dugunok, gara europeistarik handienak. Hori da, ezin dieguna bestei utzi, ez, Europak behar du, baina ez armamentua gehiago eginez. Armamentua gehiago egitea da gizateria suizidiora eramatea. Egunen batean, hasten direnean, bomba atomikoak hemendan lehertzen gizateriarenak egin du. Eta hori esan beharra dago, eta esan beharko litzateke egunero. Ukrainiako gerrateak oraindik hain gogor jokatzen ari den gerrate horrek
izugarrizko irakastaldi sakonak ematen ditu eta eman beharko lituzke. Naiz eta oraingoz, jarraitzen duten lehengo gauzetan gastu militarra handitu, hango ondasunak nolabait esateko harrapatu eta holako aterapideetan dago oraindikan gora bera hori, eta bitartean jende hiltzen ari da, soldaduak hiltzen ari dira, zeren eta alde bateko eta besteko soldaduak hiltzen diren horiek ere biktimak dira. Eta gerratea hasi zenetik aurrera pausorik egon da? Baterez, ez dago, zer ari dira orain negoziatzen? Negozioak. Donald Trumpek egin duen gauza da, negoziaketa politikoak, ideiengatikan egin beharreko negoziaketa politikoak, negozioen edukiz bete eta beste modu batera egin. Baina Europak ez du ezer proposatu, ez azkeneko 3 urte hauetan, baina ez da ere lehenagoko 7 urteetan. 2014-2015 estatu kolpea izan duzenean, Ukraina zer proposatu zuen Europak? Proposatu zuen aintzat hartzea gobernu berria, presidente berriak, zirela presidente kolpistak, haien ondorekoa da Zelenski, eta horrekin segitzea, hori da proposatu zuena. Eta hori da proposatzen duena orain ere. Eta esate baterako hor arduraduna izan du denaren adibidea, esan du Josep Borrellena. Ez du sekulan, Josep Borrellek proposatu zuena, Espainiako ejertzituko kabo batek ere proposatuko zuen. Armamentu gehiago eman, diru gehiago eman Zelenskiri, eta Zelenski babestu, eta azpian zeuden arazoak, eta gerra hau eragin duten arazoak, horietaz ez dugu hitz egin behar, ez estatua den bezalakoa da, hori ezin diteke aldatu, eta autodeterminazioa ez da eskubidea. Hori da, Josep Borrellena. Hori esateko etzen ministro bat behar, hainbeste kobratuz. Aski zen eramatea sakristau bat. Eta beste herrialdeen interesak zeintzuk dira, ekonomikoak? Zein, beste? Beste herrialdeen, Ukrainiarekiko beste herrialdeen interesak zer dira? Askotan ekonomikoak izan du dira, baina baita ere beren egoerak gotortzeko edo nolabait esateko beren egoerak itxuraldatzeko interesak, esate baterako. Errepublika Baltikoak Sobietar Batasunaren zatiak ziren, Estonia, Lituania eta Letonia. Herrialde horietan, 40% hizkuntza rusoa erabiltzen duena da, eta rusofiloak dira. Orduan, zer egin behar da? Horiek gutxiengoa direlako, ez balira bezala, utzi, politikoki? Ez, gutxiengoek beren eskubideak behar dituzte. Eta nazio horiek batzuetan hartu dute jarrera, hori horrela baliz bezala. Gauza bera egin du Poloniak, baina Poloniaren kasuan gauzak askoz ere zailagoak dira, naiz eta ez diren beti osotasunean esaten. Esate baterako, Poloniak izugarrizko harreman ekonomikoak ditu Errusiarekin, normala den bezala. Eta Poloniak dituen harreman ekonomiko horiek izaten dute beren eragina kamioilariek, transporteko langileak eta bat eta beste. Egun hauetan bertan, ari dira gertatzen, halako Poloniako garraiolarien aldarrikapenak nahi dutela irekitzea Poloniaren eta Rusiaren arteko muga. Baina orain dela hilabete batzuk izan du ziren Poloniako nekazariak. Esanez, ez zutela nahi Ukrainiako nekazariei Europar Batasunean bete behar zituzten ordainketa fiskalen gora beratan abantailak ematea, orduan beraiekin zeukaten kompetentzia egitea ezberdintzen zutelako. Hori eguneroko gora berak dira, xehetasun ezberdinekin toki batzuetan eta besteetan. Baina zein izan beharko luke ikuspegi politiko eta demokratiko batetik begiratuta jokatzeko modua Europan? Gutxiengoen errespetua ezarri,
aterabide demokratikoak eta soilik politikoak babestu, eta negoziaketa politikoak eta demokratikoak babestu. Eta zer ez du egin nahi Donald Trumpek? Hori ez du egin nahi. Zergatik? Ipar Ameriketak ditu 340 milioi biztanle. Europak baino ia 100 milioi gutxiago. Eta Ipar Ameriketako edo Estatu Batuetako biztanle horien artean badira ia 100 milioi osasungintzako eskubiderik ez dutenak, beren pentsioak guztiz kolokan dauzkatenak, eta horrek zer esan nahi du? Esan nahi du, eufemistikoki, eta gaizki esan da, 3. mundua deitzen dugun hori, imperioaren barruan dagoela. Eta orain, bere jarrera hori, esanez inmigrazioaren kontra dagoela, hori bere kontra bueltatu behar zaio, zeren eta horiek zer egiten zuten hor zeuden Amerikako Estatu Batuetara joaten ziren immigranteak. Egiten zuten lumpen proletariadoaren papera, hau da. Beste inor nahi ez zituen lanbideak betetzen zituzten. Eta gainera, beste inor nahi ez zituen lanbideoiek betetzen zituzten, inolako eskubiderik gabe, inolako bermerik gabe, eta horrela. Eta orduan, zeinek beteko ditu orain lanbide horiek? Bertako jendeak edo inork ez. Hori mozten baldin bada. Beraz, zer gertatzen da esate baterako konparatu ezkero Ameriketako Estatu Batuen sistema, ekoizpen sistema, produkzio sistema, eta Kanadakoa. Kanadakoak Europarekin antza handia duela, eta badaudela hemengo esaten dugun seguridade soziala eta olako gauza, eta Nortamerikan berriz ez, seguro pribatuak daude. Orduan, zergatikan hainbesteko amorrua Kanadaren kontra eta horrela Donald Trumpen arrazoi horregatik. Zeren eta bere aginte hartu zueneko diskursoan, Donald Trumpek aginte hartu zuenean egin zuen diskurso bat, oso paradigmatikoa. Gauza asko esan zituen, denak ziren, nolabait esateko, alako aitorpen edo aldarrikapen orokor batzuk, emakumeak eta gizona besterik ez dago, eta olako esaldiak esan zituen, baina zer ez zuen esan. Donald Trumpek ez zituen aipatu Amerikako Estatu Batuetan bizi diren 120 milioi pobre hoientzat ezer. Eta hori da, Amerikako Estatu Batuak momentu batean desekilibratuko dituenak. Ez da bakarrik zuriak eta beltzak, baizikan eta klase ekonomikoen gora bera da. Hor badaude hispanoak, badaude beltzak, badaude eta. Eta zer egin du Donald Trumpek? Bakarrik klase politiko bateta zoroitu. Gutxi gora bera, Nortamerikako 100-etatik 15, 100-etatik 10 diren klase politiko horretaz. Esaten duenean, Amerika great again, berriro ere handia egin behar dugu Ameriketa, zeinetaz ari da? 120 milioi pobre horietaz, edo 150 milioi lehenago klase ertaina zirenak eta pobretzen ari diren Amerikarro horietaz, ala 50 milioi aberats, Amerikako 50 milioi aberatsez. Horietaz ari da, azkenean horietaz bakarrik ari da. Eta hori da Trumpen azpian dagoen leizea, hori da utsunea. Eta orduan zer proposatzen du Ukrainiarako? Negozioak. Orain dela urte terdi, Ukrainiaz ari ziren esaten, Ukrainiak gariale asko, garagarrale asko, oloa, ez da zer, atera behar zuela itsaso beltzaren barrena, eta Odesako portutik atera, eta hori zen, jendea munduko gosetea
nolabait esateko asetzeko, Ukrainiak atera behar du garialea. Eta orain zer ari dira esaten, litio, hori da negozioa, negoziaketa beharrean, baina iparraldeko imperioaren muina den horretaz ari geranean ezin dugu ahaztu Europaren eredu eta adibide txarra eta ematen duen izugarrizko pena eta amorrua eta batzuetan nazka ez izatea negoziaketa politikotarako almenik. Ez azkeneko 3 urte daramazkien gerrate gogor honetan, eta ez da ere lehenagoko beste 7 edo 10 urteetan egindako sarraskietan. Bueno, Patxi, bukatzeko, nola ikusten duzu etorkizuna hurrengo hilabeteak? Nik uste dut borroka ideologikoa beti eta azkenean garaile atera behar duena oso gutxi egiten ari dela. Oso gutxi egiten ari da baita ere, esate baterako bertako ekialdeari dagokionez, Palestinako kasuan. Eta Palestinaren arazoa gure arazoa da. Palestinaren arazoa nola konpondu gizateriaren etorkizuna da. Eta esate baterako antisemitismoaren jarrera hori falseatu eta giza eskubideen ordez jarri nahi izatea, hori da izugarrizko trampa ankarra eta krudela sartu digutena gure muinetaraino, eta horren kontra borroka egin behar da. Baina Ukrainiako kasuan ere badaude giza eskubidei zuzenki dagozkien gora berak. Nik orain dela 3 urte idatzi nuen artikulu bat eta esaten nuen, zein dira Putin geldiarazi dezaketenak. Eta bakarrik dira, nire ustez, Errusian bertan giza eskubideen alde daudenak. Eta horiek dira indarrik importantena eta horiei men egin behar zaie. Errusian bakezaleak bai aldira, bai, eta orduan zer egin behar dugu. Putinen kontrako gerra, gure Espainiako presidente Sánchezek esaten duen bezala hainbestetan. Putinen kontra, ez. Putinen kontra ez, giza eskubideen alde. Baina kontuan izanez, dauden persona guztiak direlako eskubideak. Egunen batean iristen geranean esatera, egun hauetan ari dira erasotzen, Zisjordaniako Jenin dela, azkenean, esparru bat, non bildu zituzten, beste tokietatik, botatako hainbeste persona. Hango ume bakoitza, hango persona bakoitza, judioetako persona bakoitza bezin duina da eta giza eskubide berdinak ditu, hori esatera eta bultzatzera eta ikuspegi horretatikan jokatzera eta borroka ideologiko egitera lortzen ez dugun bitartean, ez da irabaziko, baina hori da bidea bakarrik da, irabazten diren azkeneko borrokak beti soilik ideologikoak dira. Eta gerraren bidez irabazten direnak ez dira demokratikoki onargarriak izaten. Bueno, Patxi, mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, eta dena hain ongi azaltzeagatik gaia korapilatsua dela. Eskerrik asko. Gaurko eta asteburuko eguraldiaren iragarpena ikusiko dugu orain. Gaur, ostirala, temperaturak apur bat behera egingo du, eta hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira. Egun senti hotz baten ostean, temperatura maksimoak 12-13 gradu ingurukoak izango dira kostaldean, eta 10 graduren bueltan geldituko dira barnealdean. Eta ekialdeko edo ipar ekialdeko haize finak hotz sentsazioa handitu egingo du. Momentu askotan zerua hodeitsu agertuko bada ere, tarteka zulatu eta ostarteak irekiko dira. Batez ere eguerdi partean eta arratsaldean. Ia leku gehienetan ateri egongo da, baina ez da baztertzen lekuren batean euritanta batzuk egitea. Larun batean giroa hotza izango da. Temperatura maksimoak 8-12 gradu inguruko balioetan geldituko dira, eta minimoak ere jaitsi egingo dira.
barnealdeko zenbait puntutan izotza eginez. Zeruan hodeiak nagustuko dira eta orokorrean giro lehorrak jarraipena izango duen arren, baliteke anemenka euri zarrastada txikiren bat egitea. Haizeak ipar ekialdetik eta iparraldetik joko du, eta arratsaldean enbarazu egingo du, batez ere Araban. Igandean giro hotza eta prezipitazio batzuk izango ditugu. Temperatura ez da ia aldatuko eta maksimoak 8-12 gradu ingurukoak izango dira. Zerua hodeitsu agertuko da, batez ere barnealdean, non prezipitazioa egiteko probabilitatea handiagoa izango den. Elurkota 1000 metro ingurukoa izango da, ipar ekialdeko eta iparraldeko haizea ibiliko da. Orain parlamentuko galderekin utziko zaituztegu. Nafarroako gobernuari eskatu zaio auzitegi gorenean kasazio errekurtso baten zain daude pai ereduko 352 plazak berma ditzala. Eta gai honen ingurukoak izango dira aste honetako galderak. Bueno, geroa bai, betidanik azaldu izan du, ez dela batere ados, ez dagoela batere ados, pai eredua, hezkuntza eredu bezala, finkatzearen inguruan. Horren alde daude beste alderdi politiko batzuk, UPN, alderdi popularra, alderdi sozialista, baina gu beti horren kontra egon gara, zeren uste dugu, noski ingelesa ikasi behar da, noski inongo dudarik gabe, baina atzerriko hizkuntza batean oinarrituta dagoen hezkuntza eredua ezin dugula ezarri, eta gainera horren inguruan baita ere legalki zalantza asko ditugu, eta adibidez horrein daukagu sindikatu batek jarri duen errekurtsoa pai ereduko irakaslegoaren estabilizazioaren inguruan, eta noski eta hori auzitegi gorenean dago, eta guk horren inguruan baita ere gure kezak baita ere azaldu izan genituen bere momentuan. Beraz, pai ereduari dagokionez, hezkuntza eredu izatearen kontra jarri gara beti eta horretan gaude. Bueno, EH Bildu beti egon da, sorreratik pai programaren kontra edo atzerriko hizkuntzak modu egituratu batean Nafarroan txertatzearen aurka. Lege hori 11/2022 foru legea izan zen, pai legea, atzerriko hizkuntzak ezartzeko programa edo. Orduan onartu zen lege hori parlamentuan eta alde egin zuen PSNek eta eskuinak, orduan Navarra suma zenak, PP, UPN eta Ciudadanos taldeak biltzen zuten edo osatzen zuten alderdi hori, eta gainerakok kontra bozkatu genuen. Argi daukagulako hizkuntza eredu hori ez dela gurea, guk egiten dugu bertako hizkuntza murgiltze ereduaren alde, euskara murgiltze ereduaren alde, eta programa hori jaio zen nolabait, eta guk argi daukagu euskararen eta D ereduaren zabalkundeari mugak jartzeko. Barzinak 2013an izan ere hori esan zuen. Hizkuntza programa horiek balioko zutela D ereduari muga jartzeko. Hori batetik, baina bestetik nola egin zen. Estatuko hezkuntza legediak, LOEk, LOMLOEk, ez du jasotzen irakasleei atzerriko hizkuntza eskatu ahal zaienik, ez du jasotzen edo ez da hori arautua, ez dago arautua, bai gaztelania eta komunitateko hizkuntza, baina ez atzerriko hizkuntza, ez bada propio ikasgai hori emateko atzerriko hizkuntza, baina ez gainerako ikasgaietarako. Orduan, Nafarroa tematu zen, baietz, behartzuela eskakizun hori, saiatu zen zela ministroarekin hori lortzen, baina ez zen lortu, sindikatu guztia kontra jarri ziren, estatu mailan, eta orduan Nafarroan propio eta ad hoc lege bat asmatu zen, baina ziurtasun juridikorik gabe sortu zelako kidego propio bat, atzerriko hizkuntzen irakaskuntzarako, ingles irakaskuntzarako kasu honetan, ziurtasun juridikorik gabe, eta beste estabilizazio prozesu batzuei bizkarra eman da. Bazerirelako hainbat irakasle eredukoak eta beste eredu batzuetakoak aspaldi behin-behinean, eta horiek ez zuten estabilizatzeko aukera izan
beste kidego berezi hau sortu zelako. Bueno, zer baino lehen, gure respetua erdiazen nahi diogu bere lanpostuek arriskuan ikusten dituzten 352 pertsona hauei. Normala da kezka handia izatea gai honen inguruan, eta lehenik eta behin hori adierazi nahi genuen. Pai aldetik, uste dugu pai programak urte hauetan erakutsi duela ez dela sistema eraginkorra atzerriko hizkuntzak ikasteko. Eta hori esaten dugu egindako azterlanaren emaitzaren jakin ondoren, horretara jotzen dugu, eta gure ustez ez da programa eraginkor bat. Bueno, askotan esan da, parlamentuan askotan esan da, bere momentuan UPN gobernuan zegoenean, baina ez bakarrik UPN baita posizio horretan dago beste alderdi politiko batzuk, adibidez PSN baita ere, eta gaur egun PSN dauka Hezkuntza Departamentuko kontseilaritza, beti esan dugu bazirudiela pai ereduan nolabait esan da indartu nahi zela, hezkuntza eredu bezala, D ereduaren kontra egiteko, edo berez euskarari garrantzia gutxiago emateko Nafarroako hezkuntza eredu desberdinetan. Eta egia da, noski, ingelesa hizkuntza bezala, noski ikasi behar dela gure eskoletan edozein hezkuntza eredutan, baina ezin dela pai eredua hezkuntza eredu bezala ezarri beste arrazoi desberdinen artean D ereduaren kontra egiten duelako, edo ez dakit kontra, baina bai D ereduari kalte egiten diolako. Besteak beste. Gero baita ere bestelako arrazoi batzuk ditugu, batez ere arrazoi legalak uste dugulako, atzerriko hezkuntza bat ezin dela hezkuntza eredu baten hizkuntza nagusia izan. Pai programak Euskararen irakaskuntzari nolabait eragiten dio zuzenean eta zeharka. Argi eta garbi lehen esan dut, 2013an Barzinak berak esan zuela atzerriko hizkuntzen programek balio zutela D ereduari eta euskarari muga jartzeko, beraz argi dago hasierako asmoa zein zen, ez? Gero etorri zen prozesu guztia. Gu gaude euskara murgiltze ereduaren alde. Eta atzerriko hizkuntza programa hoietan euskaren murgiltze ereduak alde batera uzten dira edo ez duten laguntzen. Orduan argi eta garbi esaten dugu hori gertatzen dela, ez? 2024an foru agindu bat atera zen, pairen ingurukoa, non ingeles orduak igo egiten diren euskara orduen kaltetan. Hor ere urrats bat eman da D ereduaren eta euskarazko irakaskuntzaren nolabait mugatze horretan. Hainbat ikastetxek eskatuta agertu dira honekin eta hau kontu berria da. Eta horretan ikusten da, ez? Badagoela hor talka bat, ereduen arteko talka bat, eta hori konpondu beharra dagoela. Pai programek guralitateko hizkuntzak ofizialen ikaskuntza oztopatzen duela uste dugu. Hau da, gaztelania eta euskara, ez? Hain zuzen ere. Gure ustez, 8 urte arteko ikasleen komunikazio hizkuntza, bizkuntza horren ezagutza bere ganatu ondoren, hasi behar da atzerriko hizkuntz bat ikasten. Orduan guretzat ezinezkoa da hastea haurrezkuntzatik beste atzerriko hizkuntz bat ikasten. Ez dut edako oraindik bere ganatua bere ama hizkuntza, ez, edo euskara edo gaztelania. Orduan guretzat, hori, ez dela bidezkoa, pai programan sistema hau, ez? Eta gure uste, pai programak hauek kaltea handia egiten dio, euskarari, entzuzen ere bai. Bueno, bere momentuan esan genuena gertatzen ari da. 2022 urtean, alderdi sozialistak proposatuako foru lege baten bitartez, 352 irakasle estabilizatu nahi izan ziren, pai ereduan lan egiten duten 352 irakasle, eta orain auzitegi gorenean daukagu errekurtsoa.
zer gertatuko da ikusiko dugu. Egia da asko kezkatzen gaituela, karo, noski irakasle hauen egoera pertsonala azken finean, hauek ez daukate inongo errurik orain sortu izan den arazo legaloren aurrean, baina arazo legala da, baina noski berei izugarrizko kaltea egiten die. Espero dugu Hezkuntza Departamentuak, errekurtsoak, kasazio errekurtso honek daukan ibilbidea ikusiko dugu ze ibilbide duen, ikusiko dugu sententzia zein den, baina noski pertsona hauei estabilitate bat eman behar zaie. Horrek ez du esan nahi, noski eta horrein arte esan dugun bezala, lege horren alde gaudela. Lege horren kontra gertu ginen, beti argi eta garbi izan dugu, ezin dela atzerriko hizkuntza bat ezarri estabilizazio bat egiteko, eta noski hezkuntza eredu horren hizkuntz nagusiena izateko. Lege horren kontra gertu ginen, orain ikusiko dugu Auzitegi Gorenak kasazio errekurtsoaren aurrean zer esaten duen. Esan behar dugu, hasteko irakasle horiek, 352 plaza horiek guretzat izan direla alderdiek eta gobernuak pai legearekin sortu zuten korapilo baten emaitza. Albo kalteak dira, ez? Beraz, desegonkortasun juridiko horrek sortu duen emaitza bat dira, eta beraz, biktima dira, irakasle hauek. Espero dugu nolabait konponbidea aurkitzea eta bilatzea kidego honendako, hori da espero duguna, baina ez gaude gobernuak eta eskuineko alderdiek esan duten horren alde, alegia esan dute, ez, elegitea Estela sindikatua jarri zuen, ez, eta Gorenak onartu du elegite hori, leporatu zaio sindikatuari gertatzen ari den honen errua eta ez. Erantzunkizuna argi eta garbi gobernuarena da eta lege hori onartu zuten alderdiena, ezta. Zein izan behar den konponbidea, ez dakit oso zaila baita, juridikoki txapuza bat egin zen bere garaia, nola argi eta garbi esan da, eta orain zein da konponbidea. Nafarroako hezkuntza sisteman sartuta eta txertatuta, baina nola, zein da modua, zein da zirrikitu juridikoa eta legala, oso komplikatua da. Eta gainera horrek ze kalte karriko lioke beste kidego, irakasle kidego bati. Edo, Jimeno Kontseilaria estatuarekin, Espainiako gobernuarekin bildu da, bilatzeko kidego hau, Nafarroako kidego hau, estatuko hezkuntza sisteman sartzea, arraroa, ezta? Bilatu zen Nafarroan propio kidego bat sortzea aparte estatuko arauditik kanpo eta orain negoziaziotan ari dira estatuko kidego batean sartzeko. Bihurrikeria handi bat eta hori nola izango da eta ze zirrikitu legal bilatuko ote dute horretarako, oso komplikatua da. Gu gaude lanpostu guztien estabilizazioaren alde, ez bakarrik pai lanpostuena, besteena ere, bai? Kontuan hartu behar dugu 2022an kontuen ganbarak egin zuela fiskalizazio txosten bat eta esan zuen irakasleen erdia behin-behineko egoeran zegoela eta Europak eskatzen du asko jota 8%ko behin-behinekotasuna lortu behar dela, beraz horretatik urruti gaude. Egia da 2022tik ona estabilizazio prozesuak egon direla eta behin-behinekotasun tasa jaitsi dela desente, baina 8% horretatik oso urruti gaude. Eta uste dugu egin behar dela ahalegin orokor bat, eredu eta programa guztietan, estabilizazio hori lortzeko, baina ez kidego baten alde eta besteen kontra. Bueno, Leore, esan dudan moduan, lehenik eta behin elkartasuna adierazten nahi diogu ziurgabetasun egoera honetan dauden 192 pertsona edo langile hauei, ez? Gaia, epaitegian dagoenez, ez dugu iritzi bat eman nahi, auzitegian konpondu arte, auzitegiak emaitza bat eman arte, ez? Orduan, azpimarratu nahi dugu 2022an pai buruzko lege hau atera zenean, momentu horretan Izquierda Esquerra eta Podemos aldugu talde parlamentarioak salatu genuela lege hau ezartzea, ez? Orduan, ja ikusi genuen lege honek arazoak ekarriko zituela, ez? Eta hori azpimarratu nahi genuen.
Bueno, aste honetan jakin izan dugu, edo entzun dugu, Nafarroako Parlamentuan Alderdi Sozialistaren bozeramaleak abiadura handiko trenaren inguruan egin izan dituen adierazpen batzuk, esanez, abiadura handiko trena edo Nafarroako abiadura handiko trena Euskal Autonomia Erkidegoko abiadura handiko tren sarearekin konektatzeko Gasteizik egin behar dela, edo hortik ez baldin bada egiten, ez dela egingo. Horren aurrean, eskatu behar diogu, eta exigitu behar diogu, adierazpen horiek zuzentzea, betidanik esan da, azkenean Nafarroako gobernua, Euskal Autonomia Erkidegoa eta Espainiako gobernuen arteko akordio bat izan behar dela, aralarren egiten ari diren, azterketen emaitzak ikusita, eta adierazpen horiek argita garbi tokiz kanpo daude, eta adierazpen horiek zuzentzea exigitzen diogu. Gaur egun aproposa da hitz egiteko hauteskundetan, Alemanian hauteskundetan egon den emaitzari buruz, ez? Asteburuan izan dira hauteskundeak, eta hor CDU taldeak irabazi du 28,5%ekin, baina oso kezkagarria den emaitza bat egon da, eta da ultraeskuinak gorakada nabarmen bat izan duela, 20,6 ingurukoa edo okerrezpanago. Aurreko hauteskundetatik halako bi, bikoiztu egin du bere emaitza. Eta horrek zer pentsatua eman behar digu, bai Nafarroan, bai Euskal Herrian, bai mundu mailan, ze gorakada izaten ari den ultraeskuina, hainbat tokitan, eta horrek ze ondorio ekarri behar dituen, ez? Zer pentsatu ematen digu, gure jarduera politikoa eta soziala nora bideratu behar dugun, eta faxismoaren eta ultraeskuinaren aurka lan egin behar dugula, eta fronte zabal bat osatu behar dugula horretarako. Bai, hauteskunde hauek erreferentzia bat dira, hemendik aurrera Europan eta beste toki batzuetan egongo diren hauteskundeen ildoa edo pixka bat marka dezakelako, kontuan hartu behar dugu, hauteskunde horietan parte hartzea oso handia izan dela, 84%, okerrezpanago, Alemanian batasuna lortu zenetik egon den emaitza altuena parte hartzean, beraz sozialki eta politikoki jende aktibatua dago, ez? Eta momentu bizi batean gaude politikari dagokionez. Beste alde batetik, Die Link taldeak, ezkerreko taldeak, ez? Alemanez ezkerra esan nahi du horrek, baita ere emaitza onak lortu ditu, 8,7 edo lortu du, aurreko hauteskundeen emaitza bikoiztuta, baita ere. Beraz, zoriondu nahi dugu talde hau, uste dut hor badagoela argi berde bat, hor dagoela kimu bat, itxaropenerako bidea, eta espero dezagun lan bikaina egitea Alemanian, lehen esan dudan bezala, horrek ondorioa izango baitu bai Europan, bai gurean, Euskal Herrian, Nafarroan, eta bai mundu osoan. Bai, Kontigo Navarra zurekin Nafarroa, aurkeztuko du mozio bat Nafarrako Parlamentuan, ikasleen bajen ezarpenari buruz. Osasun mentaleko arazoekin lotutako diagnostikoak Espainian neraben 16,3 da, ez? Orduan, nik uste dut gai hau garrantzia handia daukala. Gaur egun, gazte batek, ikasle batek, urte oso batez ikasturte batera joatera egozten dion iraupen luzeko baja medikoa izan dezake, bai? Baina ez da lan ingurunean gertatzen den bezala, ikasle horrek falta dezake klasetara, baina ondorioak izan ditzake falta hori, adibidez ez, bekak galtzea, ez, datorren ikasturterako bekak galtzea. Orduan, ikasle bat baja psikologiko, ez, arazo psikologiko bat daukadanez izatea kalte horiek, ez, beka galtzea eta abarrekoak bere osasunean eragina, bere osasunean eragina izan ditzake, ez. Orduan gure ustez lege bat egin behar da, arautu behar da ikasle hauentzako baja sistema bat, bere
gauza hauek ez galtzeko, ez bekak edo ikasturtek edo konbokatoriak, ez deialdiak, azterketa deialdiak, eta abar, ez? Gure ustez, gaur egun osasun mentalari buruz asko hitz egiten da, baina oraindik ez zaio ematen behar den garrantzia, ez? Eta gure ustez, babes eman behar diegu momentu hauetan dauden gazte hauei egoera horretaz pasatzen, ez? Gaurkoz hau izan da dena, astelehenean itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Asteburu ona pasa, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lor dezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena, informazio gehiago laboralkutxa.comen.